azken hilabeteetan sortu dagoen egoera Euskal Herrian da, batean trantsitoan dauden migrante kopurua batez ere Irunen blokeatzen hasia dela, Frantziar estatuak egiten ari den politikarekin mugako kontrolak direla eta olatu honen aurrean Euskal instituzioek ez dute aurre ikusi egoera hau, edo ez dute aurre ikusi nahi izan, eta ez dute bermatu pertsona hauek hemen behar duten laguntzak. Eta Irunetaz aparte, Donostin ere asko geratu dira, azkenen hiriburua delako. Gertatzen ari dena da, azkenean egoera hau, migratzaileen egoera hau, Europako beste herrialde batzutara iritsi den bezala Euskal Herrira ere iritsi dela, ez? Baina iritsiko zela ez dela ikusi nahi izan, ezta? Eta migratzaileak ona iritsi diren momentu hontan ere bai ez ikusiarena egiten ari direla, bai instituzioak, bai udalak, ezta? Hasiera batean ziren 40-40 pertsona pasatzen zirenak hemendik, eta dirudienez hilabetetan zakitatu zehatza, baina 2000-3000 pertsona inguru pasatu dira hemendik. Asko da, asko da. Hasiera batean dena oso improvisatu izan zen guk ez genuen espero, eta erantzun azkar bat emateko modu hobena bilatu genuen, eta iruditu zitzaigun hau zela. Pixkategia esan jakin gabe ere non sartzen ginen ikuste dut. Gu jakitun gara gaztetxearen filosofia jarraituz, gaztetxeak ontarako direla, hau da, instituzioetatik kanpo edo sistematik kanpo dabilen beste gizarte bat, beste mundu bat, ez? Hasieratik bagenekien gure asistentzia hori ematea ez zela gure ardura, baina hasieratik lehenetsi genuen, pertsona hauek estalpe bat eukitzea eta kale gorrian ez geratzea. Duela aste batzuk 300-400 bat bazkari eman ditugu hemen, ez genuen espero. Hoi ez genuen espero, dakasita bihurtzea Irungo udala jarri ez duen dispositibo hau. Eta azkenak agun ideiek ez zerrena, frankiesa oso gutxik zekiten, eta izan zen pixkat kaosa, eta azkenan hasi ginen gure artean komunikatzen, beharrei erantzuten, eta gero poliki-poliki, hasiera batean bakoitzak egiten zuen altuna eta hori, baina konturatu ginen behar zela antolakuntza bat. Eta orduan sortu ziren hainbat talde, adibidez komunikazio taldea, dela prentsarekin lanean ibiltzen dena, arropa taldea, adibidez arropa biltzen duna eta gero banatzen duna, sukalde taldea, sukaldatzen duna. Honek azkenean funtzionatzen du aguneko zentro bat bezala. Bakoitzak nahi duna da, liurrea da, irten, sartzeko, eta beti ere kondizio batzuen barruan, ez? Hasieran adibidez, bai makismo kontua arazoak eduki genitun, eta egia da hemen Irungo Harrera sarean laguntzen ari garen 180 emakume da garela, eta hori onartu zina zenez, etortzen direnen esaten genion protokola zela, hau. Maikismo ez da onartuko, ez egize, bakize, eta hori landu. Eta gero, edo zer laguntza eskatzen digutena lagundu alba diegu, eskaintzen diegu. Bai formakuntza, bai paperak, bai eskola, hurrengo astean hasiko dira eskoletan, bai errolda, bai lan etxe bizitza zea horretan ere bagabiltzan, naiz eta hori instituzioen kontua izan. Bolondres moduan jende asko ibili da hemen, eta jende honek bere gaitasun edo bere formakuntzaren arabera eman ditu bere laguntza horiek. Gaztelerazko klaseak ematen dira, eta nik euskarako klaseak ematen dizkiot bateri. Batez ere segurtasun gune bat bilakatu da. Bidai luzeen ondoren ikusi da beharra zeukatela ere bai pixkat gelditzeko eta behaien espazio bat eukitzeko, ez? Baina, klaro, azkenean behaiek badakite hau ez dala epe luzerako leku bat, beraiek badakite ezin direla hemen gelditu.
eta horrek asko urduritzen ditu badakitelako ez dakatela nora jun. Badakite hemen ezin gara gelditu, baina ez dakigun nora jun. Orduan behaiek puntu horretan daude, behaiek hemen daudenak hemen gelditu nahi dute. Eta bizitza normal bat hasi nahi dute, lan egin nahi dute, ikasi nahi dute, baino ezin dute, orduan egoera holaxe dago. Azkenean hemen askorentzako bihurtzen da jani bidean hasi moduko bat. Adiez bat komentatzen zion, bidea hasi zunetik hemen sentituela berriro pertsona. Zeba, delako toki bat aldiena erlazionatu jendeekin, ibili batzutan dominioekin jolasten, musika jarri eta gustura egon. Euki jendeak entzuteko, galdetzeko zemuz, zaude zemuz, junda bidea, nunga zea. Orduan ebe bihurtzen da toki bate bai, behar emozional horiek bai betetzeko. Jende asko atei da jen herritatik duela, batzuk duela 8 urte, duela 3 urte, duela 4 urte. Eta bidaien zati handi bat ikute o bakarrik, edo kontu zaeron nortaz fiatuz, noi bai bakigu, baula jende pilo bat, jende honen egoeraz probestu nahi duna. Orduan hona etortzia eta ikustea talde bat, altzean egon gustura alduzuna solastu, igual zure gora beran dagoen jendekin egotia, talasei egotiak ere nik uste dut asko laguntzen diela. Eman diegu harrera puntu importante bat ere bai, Monikak esan duen bezala ere bai, hemen erabaki dute asko geratzea ikusi dutelako hemengo gizarteak goxotasun hortan hartu dituztela. Batek lagundu dezake egoeran aurrean, etorri baldin badezakezu ikusten duzun beharrei erantzuten ez, azkena onera etorri, astentzari hitz egiten eta badakizu jendeak eskatzen dizkizu gauzak. Eta ezin baldin baduz etorri, arropa eskaintzen edo zure herrian salaketa bat eginez gertatzen ari den egoeraren aurrean, hemen gertatzen, Irunen gertatzen ari den arazoa ez da bakarrik Irunena. Badirudi, baina ez da, Euskal Herri osora hedatu daiteken arazoa da. Eta hori ere kontuan hartu behar da. Praktikoki, guk momentu honetan behar deguna izango zen hori jendea animatzea etortzea, egoera hau ezagutzea eta besterik gabe behaiekin denbora pasa eta egotea, ez? Azkenean gutxi batzuek ez eduki behar izateko hainbesteko lankarga, baino benetan guk nahi deguna da behingoz udaletxeak eta instituzioak hartzea honen ardura, ez? Ez gehiago eskatu herritarrei nahiko egin dutela eta egin degula, ezta? Hau ez da gure ardura eta ardura hartu behar duenak hartu dezala. Irunen balego tokirik, inbeharko liteke toki bat, baina badaude gokitatuko tokiak, badaude oheak utxak eta jendeak alian. Orduan behar dugu egitazko konpromesu bat eta egitan gauzakin nahi izate bat. Zitzen zaigu ez dela iten nahi eta ez dela egin nahi erez. Eta horren aurrean guk esaten diegu gu hilabete batean guztia egiteko gai izan bagara, nola beraiek dituzten baliabide guztiekin ez diren gai. Eta behin eta berriz errepikatzen ari gera, hemen inorrez dela ilegala eta aukera eman behar zaiola pertsona guztiri hemen bizi ahal izateko.